Badakizute, handengo mintzalaguna ekimena bere momentuan euskararen erabilera sustatzeko helburuz jaio zela, 2011an izan zen lehenengo edizioa, eta guztikan hona, errezkero urtero utxik egin gabe antolatzen edo aurrera eramaten joan gara mintzalagunaren egitasmoa. Aurten oso pozik gaude, 8 urtetako ibilbide honetan, mintzalagunak inoiz izan ditu mintzalagun kopuru altuena daukagu, eta noski oso postekoa da datu hori. Gaur egun 57 kideek osatzen dute mintzalaguna. Horietatik 40 dira euskara praktikatzera edo etortzen direnak, guk horiei bidelariak deitzen zaituztegu. Eta beste 17 dira 40 lagun horiei bide horretan laguntzen dietenak. Kasu honetan bidelagunak izango liratekinak. Astean egun batez elkartzen dira, ordu betez, eta ordu bete horretan esan bezala euskara praktikara eramaten dute, esan bezala, beraiek praktikaren ondorioz euskara gehiago ikasi eta beraien egunerokoan errezago erabil dezaten. Asteko egun guztietan elkartzen dira, astelehenetik ostiralera, eta talde txikietan elkartzen dira. Badaude 2ko taldeak, 3koak, 4koak, 5koak eta 6koak, lehenetikan daukagu. Eta guztira, 57 lagun hauek daude 17 taldetan banatuta. Esan bezala, azken finean euskara praktikatzeko egitasmoa da mintzalaguna, badaude lagunak euskaraz hitz egiteko zailtasunak dituztenak, kosta egiten zaielako edo ez dutelako norekin hitz egin, edo badaude ikasten ari direnak eta behar dutenak praktikatu euskara gehiago garatzeko, edo badira txikitan ikasi dutenak, gerora galdu dutenak eta euskara hori berreskuratu nahi dutenak ere. Alegia, mintzalagunean euskara praktikatzeko gunea da, baina presiori gabe, inolako lotxari gabe, hanka sartzeko lotxari gabe, eta esan bezala, patxadaz, kafe bat hartuz edo pasiatzen, edo bakoitzak nahi dut gauzak eginez, ordu bete goxe bat pasa lagun artean, eta bide bat ez noski, ondo pasa euskararekin, ez hori da. Baldintza guk esaten dugu, mintzalagunan parte hartzeko, euskara jakiteaz gain, baldintza bakarra dagoela dela, euskara praktikatuz ondo pasatzea, eta hori da helburu nagusia mintzalagunarena. Niri asko ematen dit, erdiko beste pertsona batzuk ezagutzen ditut, eta horrek ere azkenean laguntaldi bat egin dugu hemen. Oso euskara gana, baino, hemen etorri nintzen, eta, klaro, lotxa ematen zidan izu bertzea jendea. Euskaltegia, karapatika pile ikasten dugu, eta mintzalagunara apuntatu nintzen, euskaraz hitz egiteko. Derrigorrezkoa ez den olako elkarketa horretan, oso ondo pasatzen dugu. Astean ordu betez elkartzeaz gain, ekintza sorta bat ere egiten dugu mintzalagunean. Horren erakusgarri da, aurten egin dugun bertsoafaria, erregeo piltaierra, eta atzeratuta daukagun Urmara museoaz gain, eguraldi txarra dela eta sagardotegia, karaokea eta horrelako ekintzak, bai? Azken finean, euskaraz ahalik eta gehien hitz egitea da helburua. Bakoitza dakien neurrian egin dezan, ondo, ez da inondo, baldar xamar, danetik, baino gaizki hitz egiteko beldurrik gabe. Mintzalagunan egitekoa hoxe da. Eta horren erakusgarri da, urtetik urtera inarak esan duen bezala, zifra azten doa eta ondo pasatze horren ondorio da jendeak errepikatzea, ez? Hurrengo urtean berriro ere jarraitzea. Guk dakiguna da, euskara indartzeko modua, hor jartzen duen bezala, ahoz-aho, bizi-bizi egitea dela, eta euskararik txarrena esango genuke dela egiten ez dena, ezta? Horretaz gain, mintzalagunaz gain, badakizute beste ekimen txiki bat daukagula martxan guraso eta horren artean euskaraz hainbat ekintza egiteko. Ekintza sorta horren izena bidaide da, eta gurasoek eta aurrek elkarrekin gozatzeko ekintzak izaten dira. Oraingoz egin ditugu ipuin kontalaria, gozogintza tailerra eta jolas kooperatiboak. Eta aurrera begira ere, baditugu beste ekintza batzuk, eskulan tailerra, interneteko aplikazioak euskaraz eta dantza tailerra.
euskara praktikatu, ondo pasa, lagun berriak egin, benetan merezi duen zerbait da mintzalaguna eta astean ordubeteko kontua da, hori da eskatzen duen konpromisoa, bai? Horregatik hemen gaur elkartu geha, batez ere herritarrei, handaindarrei deialdi txiki bat egiteko, bai bide lagun gisa izena eman dezaten, hau da euskara praktikatu nahi duten egiten zaie bidelari. Eta baita ere, beste alde batetik bide lagunei deialdi egiteko, nola praktikatu nahi duten horiei laguntzeko prest dauden euskaldun horiei, izena ematera animatu nahi ditugu. Eta horretarako gogorarazi, aukera dutela hemen udalean euskara zerbitzuan, edo Andaingo AEK euskaltegian. Hain zuzen ere, helburu horrekin sortu dugu edo martxan jarri dugu gaur ikusiko dugu, pribizian ikusiko dugun kanpaina txiki hau, bai? Bertan, 25 mintzalagunok hartu dugu parte, 7 taldetan grabatu dira bideoak, 7 bide lagun eta 18 bidelari agertzen dira bereietan. Eta hemen jarraitzen dugu euskara ikasten oso ondo. Andoaingo mintzalagunak gara.